Egunon guztioi, ongi etorri Badadoa saiora, zuen hilabeteko bideojoko hitzordura. Eta gaurkoan bi gonbidatu ditugu, Andoni eta Gabi. Andoni Azparneko gaztetxetik eta Gabi Hendaiakotik. Eta hori, hasiko gara. Beraz, Andoni zeioko ekarri guzu gaur. Beraz, jokoa deitzen da Medieval bi Total War. Eta helburua da mundua dominatzea. Eta en fait, zer egin behar duzu, hartzen duzu egiazki existitu den erresuma bat, eta behar duzu imperio guztiak kudeatu, gana baitu bai ekonomikoki, komertzialki, diplomatikoki, eta xatu baituzu parean dituzun beste guztiak. Ados, bikain. Txoritxo batek esan dit, denbora asko pasatzen duzuna joko hontan. Egia da? Denbora asko pasa dut, baina hor onditu naiz geroztik eta utzi dut. Ados, bikain. Baina, ez gatoz hortaz mintzatzera bakarrik, gaurko gaia gaztetxeak dira, biak gaztetxe batean zarete. Eta lehenik eta behin, nola sartu zarete pixkat gaztetxe dinamika hortan eta zerk eman dizuego gogoa hortan sartzeko? Besterik gabe, ustez gauzak hola egin dira. Nire ustez hola entzundako berri batengatik batzuntzat, ni adibidez berez taldekoa hola gaztetan ez nintzen, eta egun batez entzun nuen bazela asamblada bat holako proiektu motarekin, eta motibatu zidan, eta batu nuen. Eta zu Andoni? Nik pixkat berdin, gaztetan ez nintzen sobera ibiltzen. Baina gero lagunek sartu zirenez bururari horretan, ni hasikin zen ere pixkanaka interesatzen geroztak gehiago, eta parte hartzen gauzetan. Ados, bikain. Bi gaztetxe ezberdinetatik zatozte, eta nahiko nuke jakin pixkat labur bilduta hitz gutxitan zen izan den pixkat zuen gaztetxeen kronologia. Beraz, Gabi? Hendaiatik hasi da asamblada batean, gazte asambladatik hasi zen gauza. Gero urteak hola ez ditut landuak. Azkenean asambladatik atera zen etxe baten okupatzearen ideia. Joan ginen orduan okupatzera, 2 urtez egin genuen, gutxi gora bera 2017tik 19 arte. Eta 2019an gero hor kanporatuak izan ginen azkenean gure okupaziotik. Hala ere segitu ginuen negoziatzen herriko etxearekin, gure beharrak betetzen zituen lokal bat ukateko eta hori, eta azkenean 2019ko urte bukaeran, uste dut, hor lortu genuen gaur egun dugun Enbata gaztetxea. Bikain. Zuk, Andoni? Azparnekoari begira, ez dakit, gaztetxeak bedaren 25 bat urte ditu, nik ere dut bizikuntza landua historiko osoa. Eta zer, nik ezagutu dut batez ere Txatxola, beraz gehiengoek ere ezagutu izan duguna. 18 urtez ez maiz oker ibili gira han, eta hor 2020an, egun batetik bestera, pribatu batia lokatzen ginean, beraz erabaki zuen bere lokala beste zerbaitentzat erabiltzea, beraz kanporatu gintuen. Ibili ginen deus gabe momentu batez, beraz eraiki du karabana bat, alizaiteko gauzak antolatu eta eskuin esker. Eta gero hor jauden agurrilean, atera zen ideia ere berdina okuparena, eta beraz motibatu ginen eta okupatu ginuen David Eniaitxe hori hor Azparneko zentroan. Eta, kanporatu gintuzten gero iraila astapenean, eta geroztik oraindik lokalik gabe gira, baina ari gira ikertzen eta lantzen. Esperantza gordez beti. Bai. Azken finan, zuentzat zer ekartzen dio gaztetxe batek herri bati edo lurralde bati, orokorrean? Zerrendatu beharko dira gauz batzu, baina ustez zerrenda luzea izan daiteke, baina batez ere dinamismo soziokulturala, esango dezaket. Hori, jende arteko gerturapen bat, eta kulturaren biziarazpen bat. Eta nik gehituko nuk kultura biziarazi,
eta ez dakit ahimanak ere errestu, gane dut sozialki proposatu gazteriari, toki bat biltzeko, elkar ezagutzeko eta gauza berrian deskubritzeko, garantisua da. Nahiko entzuna da Ipar Euskal Herrian Hendaiako gaztetxeak garagardo egiten duela, eta hori nola ibiltzen da hori? Pixkanaka ibiltzen da, eta ari gara, gure martxa egiten, jende motibatu daukagu, hor 5-6ko talde bat daukagu hor gure lokalean lanean, eta ongi, hor duela gutxi ospatu du hor garagardo gaualdia, garagardo jastaketa bat eskaini du, eta gero kontzertuekin alaitu bat dena. Biziki ongi pasatzena, jende hainitzekin, beraz, hori gogoa eman digu segitzeko, eta ahalmena ere, ahalmen ekonomikoa. Eta egia esan, hori, badabil eta pixkanaka hor hasiko dira ikusten nola garatu gure proiektua. Ez bikain, Andoni ikusten dute zure gerla aintzinatzen dela, kontatzen diguzu pixkatze gertatzen ari den? Hor, hain izan atakatzen erasotzen hiri bat, eta saiatzen nahi zara konkistatzen. Eta barnean ziren tropak atakatzen dute, beraz defenditu barruten eburua, simpleki. Eta ene ustez galduko dut, zenta, en fet. Alduguna egiten dugu, kanpini. Azken finan, gaur egun iruditzen pixkat jendearen buruetan, eta batez ere gaztetxeetara eta asko hurbiltzen ez den jendearen buruetan gaztetxeak baduela pixkat festa irudi hori, pixkat azkenean ez hainbeste gauza bat kulturala, baizik eta festa giroarena eta hori guztian, nola zer erantzungo zenioke hori pentsatzen duen pertsona bati? Hori baino aberatsago dela, nahi dut gaztetxe batek proposatzen duena, festa bada hori segur, baina, nola ez dakit. Ostean aipatzen nuena, bestak eramaiten ditu ebantaila hainitz, nahi dut elkartzeko, harremantzeko, dendarekin, kultura berri batzuei sensibilizatzeko, baina gehienetan gaztetxeak ere beste motako gauzak proposatzen dituzte ere, ikusten zau. Berraz, ari zahortu esplikatu eta aldi berean zure etxaila zapaltzen, eta zer, da hor, Espainiarra estatua edo zer da, hor gorriz eta hori, zola, koloreak? Inglesak. Euskate susmagarriak iruditzen zizkit. Inglesak dira, inglesak. Eta gaira bueltatuz, zuek justuki hortan sartuak zarete, zein izan da hortan ukandu zuen momenturik alaiena edo gehien maitatu zuen momentua gaztetxen duen barruan? Momentu asko da. Bai, Momentu asko da. nik jango nuke, nire bizipenai begira, jango nuke diazko antzerkiaren hor bukaira. Libertimenduaren? Bukatua zelaik, pasada, intza pasada. Jotasun bat ere, ez dakoten ginen egin ginuenaz, eta gero plazera zer bakarrik. Zu, Gabi? Polita izan zen. Nik ez dut buruan hola bera bezalako momentu epikorik hor, ez dakit, festaren batean edo kokatu halko nuke nire ustez. Naizta gure proiektua anitzagoa den, naizta hori hala ere aitortu behar baitut festa initz egin ditugula, eta hala ere nire ustez gaur egunko kontekstuan festa egitea, sartzen da hor baita ere beste eskaintza modu batean. Azkenean oso saiestua da festa egitearena eta festa baten antolatzea, serioski, ez da urte batzu bezalako zerbait gaur egun. Eta ez ni hor festa batean, ustez bai. Ikusi dute zoritxarrez istriputxoren bat izan dena gure partidan. Uste dut Andoni porrota negoziatzen ari zinela etxaiarekin. Eta zoritxarrez hortan gelditu beharko da partida hau, porrot batean. Baina azkenean ez ote da garaipena euskaraz bideo-jokoetaz hitz egitea. Beste egun baterako gaia izanen da hori. Eta beraz pasako gara bideo-jokoen galdera bizkorretara oraintxe bertan. Zein izan da zure lehen konsola?
PlayStation 2. Zen nirea, jolastu dudan lehena PlayStation bat, nirea nahiarena zen. Eta zure lehen jokoa? Age of Empire estrategi joko bat ordenagailuaren gainean. Teken borroka joko bat. Zein izan da zure jokorik gustukoena? Call of Duty. Nire hortik nabil ere, jasan. Borroka virtuala aski maite dut, virtuala bakarrik. Eta pertsonaiek gustukoena? Captain Price, are. Eroia da joko guztian eta bukaeran animaliko estakitua direktzen da. Ghost! Maskaratua delako. Ongi dela, holako eguerataren ustez aurpegia tapatzea. Eta zure pertsonai krusha? Ni baut zerbait Donkey Kongek. Nintendoko tximu potente eta aizu vigilo hau. Gajo gorri. Xaloian ala gelan? Xaloian, partekatzeko. Bietan. Lagunekin ala bakarrik? Lagunekin. Hala ere, bakarrik nagoenean egiten dut gehien habe. Battlefield ala Call of Duty? Call of Duty. AIG. Battlefield bat honi ematen diot aitxapela. Sagua ala maneta? Maneta. Zein da zure genero gustukoena? Estrategia. Gerla. Baduzu lotxaren jokorik? Candy Crush. Dofus. Hori lotxagarri. Lehenik eta behin zuek biak desafiatuko duzu elkar, eta hori dadoarekiko izanen da. Dadoa botako dut, zuek hartu beharko duzu, eta egokitzen den zenbakia erakutsi, eta zenbaki horren atzen joko bat da, ez izuet horrein ingik esango zein den, eta horren arabera hori jokatuko duzu. Prest? Opa! Bat, diku. Beraz, lehen jokoa Bomberman jokoa izanen da, eta horrengoa sortara. Super Bomberman jokoa 1983an atera da, helburua aerioa bomba batekin lertzea da, baina kasu zure bomba propioekin. Beraz, has gaitezen? Starteman? Eta horrazten da. Nor da beltzan hor da txuria lehenik? Beltzan iz. Eta ezin naiz hori baino gutxatu. Hor Gabik ukandu istriputxo bat. Bai, ados. Eta inoiz zabaltzero. Habe. Hil naiz. Are, jo. Alderantziz hori nintzen ni. Ara, Jo. Ados, ez den ulertu, Kasu horre Andoni baduzu detonazio handiaren... Bai, hartu nintzen. Kasu hori Gabi, nik ez nuke hartuko zuan nintzen. Ez? Bai. Hartu niz. Ongi, hurbiltzen zarete. Txaniz hor. Horrekin bi bomba pausatzaldia behar demoran. Eta hori da ostikoak ematekoarena, Gabi. Opinez. Upa. Horrengoz partida nahiko seriosa izaten ari da. Pixkanak ari dira biak hurbiltzen bata bestaren gana. Ni hor... Hau, Andoni baitu jokoko bonus guztiak. Suntsituko dizut ala ere. Ai. Bai. Azkenan, hainbeste bonusek kalte gehiago indiote hona baina. Ez dut bate ulertu zegertatu da. Bate ulertu. Hale, bigarren mantxa, bana, nahiko partida estua horrengoz. Ulertzen ez duten bi jokalarien artean dako. Ai, istripu latza Andoniena berriz ere. Egin hori dut, hori da. Seiola. Zamatzen da? Bi bat horrengoz. Irutan ez, lautan. Lautan. Ez da inoiz bukatu hau jokoa, Txuriak ongi. Berriz ere, hasierako fasea pixkate luzei duri badu ere komplikatua da, eri ez diren entzat, behar da, ongi saiestu zu pausatutako bomba. Antzu hartu dut geizto bat hor. Eta hori hartzen zer izan zina? Egia esan, ez dut ongi, jada hartua dut, baina ez dut ulertzen sobera gertatzen, baina bakit bitxela uste dut, ez duzula bombarik, baina nahi seguru. Zer gezur burua? Bai. Gutxienez marrazkiak ez du gogoan dirik ematen hartu izateko. Eta jauxik. Gogorik ez du ematen. Kasu, biak elkartzen dira, pixkanaka, Mek, ze sozualdo! Hor ulertu dut zegertatu den. Izugarrizko bomba Gabirena, Andonik gutxiena espero zuenean, izugarria, hiru bat. Kontuz, partiduko bomba izan daiteke hau.
Hobe duzu nerekin ongi konpondu bestela bomba. Nartu behar nuen, eta Tentsioa palpablea da, azkena izan daiteken ronda honetan. Eskularroak egia esan ezakit zer egiten duen, ez dut inoiz ulertu. Eta hori, ikusten da, hobekuntza hasieratik. Hurbiltzen da. Gabik bi bomba lortu ditu. Horrekin bombak pausatzalko ditu ber momentuan. Kontuz. Gabiren utxa. Bombermanen ez da inoiz bukatua. Errexegi zen. Hiru-bi partida estutzen ari da berriz ere. Hortxa, hasiera berriz garbia. Tradizionala eskolakoa, limit. Hortxe, lehen eskularroa. Bi bomba Gabirentzat. Zapartatzeko denbora emanen du hor. Hori zutu lertzen ere bizkongi nola ibiltzen da. Nik kasu egingo nuke, ala ere, zure partez. Lertuko da, kasu. Ongi, bikain. Gabik bi bomba ondoan, estrategia bat ukanen du buruan, seguraski. Hori bikain txaiestu bere bomba ondonik. Eta hor, elkartzen ari dira. Izugarrizko jokaldia andoni dira. Eta berdinketa eta azkena ontan jokatuko da dena. Haxe da. Tartean diago bat dugu. Nork irabaziko du, Hendaiako Gaztetxeak ala Azparnekoak. Tegia bat dut. Ez duzula irabaziko. Gabi Kantxu bere bomba propia jandu. Nahiko bukaera triste izango litzateke partida eder honentzat. Hori da. Hurbiltzen ari da eta ikusten da garbia dela partida oraingoz. Ez da istripuso bera izan. Nahi du pentsatu zer den gauza hori. Aigu. Kasu, kalabera hartu du, biziki emekidoa. Hori da gauza, biziki. Hortan jantzen dut niku. Eta azkenan ulertu dugu zertzen buru ezurra, baina zoritxarrez Andoni irentzat kuriositateak ez du deusonik ekarri. Eta hori, Gabiren garaipena partida biziki eder hontan. Eta orain pasa gaitezen berriz ere garaipen eta partida eder hau eta gero bigarren jokora. Egitan biziki ongi pasautzen partea behiratzen, ziraragarria zen joko maila lehen partia izateko. Eta orain ni desafiatuko nauzue. Nor hasten da zuetatik? Galtzailea. Galtzailea? Zuri beraz Andoni, prest izan hartzeko dadoa. Sei. Seigarren jokoa Street Fighter jokoa da. Simpleki. Street Fighter 2 Turbo SNES-eko jokoa. Super Street Fighter 2, 1982an ateratako borroka joko klasikoa. Arerioaren bizibarra jaitsi zure apaldu gabe. Bueno, hemen gaituzue Street Fighter 2 jokoan. Joko hau biziki joko importantea da borroka bideojokoen historian. Nire gustukoena da eta batez ere bideojoko hauen mundua gehien aldatu duena. Eta hori, ezin gutxo bera hitz egin zen, biziki joko teknikoa da eta jada hasten da Andoni bere ostikoekin. Ezin du nire ukabil tsunamia gelditu. Zekadentzia! Joysticka erabiltzen da ez? Ez, joysticka hauetan ezin da erabili. Bada zerbait blokatzeko? Atzera botoia, inberuzu blokatzeko. Hau ez da sumo normal bat, Ez hau da onda handia. Pertsonai bat zero, bi mantxatan da. Xeatu za? Xeatu da. Ez da mugitzen denia. Ez da mugitzen, hori da. Zangief motela da, baina golpe bat ematen duelarik bizila orden kentzen du. Bada gauz eraso berezi bat edo Bada, baina ez dakizkit erasoak. Nik dakidan bakarra da, ondarekin hola fite jotzean, begira. Mila esker Andoni parte hartzagatik. Tamalgarria, pixkat zure parte hartza, baina ez da deus. Eta ikuste duzen bezala, txarra naizen jokoetan ere irabazten dut, egitan izugarri jokalari hona naiz.
Eta pasa gaitezen hirugarren jokora, azken jokora, Gabi zure itzulea orain. Eta orain botakut da doa. Espero joko eder bat tokatuko zeigula. Bost. Beraz, bosta egokitu da, bosta Tetrisa da eta hortan arituko gara. Tetris, bertso 1994an atera da. Tetris ez dago azaldu beharrik, historiako jokorik ezagunena da. Puntu gehien lortzen dituenak irabazten du. Entzun dut, Gabi, Tetris jokalari handia zinela? Ohitura galdu dut, baina badut nire baila. Ja, ikusiko dugu. Eta goazen, Hasi da, Gabi, Hasi da? Ez nintzen bate sartia. Hori da, nire teknika horretik irabazut beti. Ikusten duzuen bezala, gure Tetris mekanikak ez dira eksperto batena, nila da gaizki naiz. Nor ezker da hor? Ezkergan da. Gabi ezkergan zehazun? Ni eskubi. Izugarri gaizki. Izugarri gaizki ari naiz ni. Eskuinean naiz. Zer nahi eginen dut hor? Andoni, zu hobea zara Tetrisen ala Street Fighteren? Ostru Street Fighteren nire baina. Baliruski, bai. Bai. Beste aldi batan itzuli beharko zara, beraz? Zerekin iten da. Ni ikusten zuen bezala nahiko momentu kritikoan naiz eta hor aski jokaldi eder bat egin. Zu plazerrekin zatu zen daigara? Bai? Zonako? Ikusten da, hasten dira borroka batzuk izaten Hendaia eta Azparneko gaztetxaren artean. Nia hasten naiz panikatzen pixkat. Ez dut puntu bat ezarri, xeratik. Nik bai, baina... ikusten dut zu ere Gabi ezabiltzala biziki ongi, beraz baut aukera zerbait diteko. Ikusten duzuen bezala, ez gara munduko txapelketetan eta agertzen dien Tetris jokalariak bezala. Ez. Aski urgun hortik, Ni pertsonalki, enaiz pertsona biziki ordenatua, Gabi, ez dakit nola zaren zu. Ikaragarrizko desordenatua. Ez dakit nabaritzen den gure jokatzeko moduan, baina... No, ez da misterio horiek. Pite. Ikusten dut nire fitxak igotzen. Are. Ikain. Nahiko berdin doa ala ere partida, Zuzena. Eskuin nuen zer lortzen duen hor. Eskuin? Bai. Ez dakit nik. Kolorez aldatua batean ez dakit zer esan nahi duen. Are, ez nago gaizki. Badago itxaropena oino. Omen, itxaropena da azkenik galtzen dena. Beste guztia ja galdu dut. Bueno. Ez dakit ze gertatu behar koloreekin. Ber gauza pasatu zait lehen. Eta partida luzatzen doa, gutxitan ikusi dut partida hain luze baina interesgarria azken. Intensoa da pixkator. Ni uste dut galtzera noala. Panikatu duzu. Zixo. Bai. Ikusten dut fitxak igotzen, nire ustez bukatu da niretzat.
Eta zorionak, Gabi, naiz eta nik puntu gehiago sartu azkenean galdu dut. Eta egia da zure Tetris jokalari amorratu reputazioa ez duzula atzan uzten, zorionak benetan. Eta hori, zuzara azkenean 2 partia egin dituzu saio honetan eta 2etan duzu irabazi. Arro naiz Endaiaren ohorea hemen defendatzea. Bueno, Endaiak irabazu alde batetik, baina bestetik galdu, beraz azkenean ez dakite ze puntura arte interesgarriaren Endaiarentzat, baina... Egia da. Eta lagunok horrekin utziko zaituztegu, helduen hilabete arte, eta ez antzi, zuek ere entrenatza bideojokoetan, agian egun batez hemen bukatuko duzue, eta ni irabazi.